Eguneko irudia da Carles Puigdemont Neumünsterko espetxetik irten denekoa. Kataluniako Asanblada Nazionalak pagatu duen 75.000 euroko bermea jarrita atera da, eta irten eta berehala, eskerrak eman dizkien nazioartean babesa azaldu dioten guztiei. Nazioarteko komunikabide sorta bat zuen zain, eta batipat Europara begira egin du hitzartzea, lehenik alemanez eta segidan ingelesez. Espainiako kartzelatan preso politikoak egotea Europarentzat lotsagarria dela esan du, eta Europako demokrazia Espainian arriskuan dagoela ohartarazi. I claim for the immediate release for all of my colleagues still in Spanish prisons. It's a shame for Europe to have political prisoners. I always trust in European democracy based on the will of the people, separation of powers, peace and human rights. That kind of democracy is in risk in Spain. Kataluniako auzia ez dela Espainiaren barne kontua azpimarratu du, eta beste aldera ez begiratzeko eskatu du. Our fight is also for democracy, not only for the right of self-determination. And that fight is not a domestic or internal matter. It concerns all European citizens worried about the risk a wave of soft democracy crushing the Union and taking space of power in order to prevent the devolution of powers to the citizens, to bring more power to local and regional administrations. Politika egiteko garaia dela adierazi du, eta elkarrizketarako dei egin dio Espainiari, enegarrenez. The time for dialogue has arrived. We are demanding that dialogue from the last years, and we only received a violent and repressive response. Now, seeing the fall of that response, it's time to do politics. There is no excuses for the Spanish authorities to start a political dialogue with the Catalan political leaders in order to find a political solution of our demands, not by criminal law. Alemaniako auzitegiak Puigdemont aske uztea argudiatuz kaleratutako oharrak dio, onarte seinalitzakela matxinada delitua egoztea, baina kasua aztertzen ari diren 3 epaile iruditzen zaie, diru publikoaren erabilera okerrarena onar litekela. Gorenak ezarritako euroaginduak hortaz indarrean jarraitzen du. Prozesu juridikoak 2 hilabete iraun dezake, eta hilabete bat gehiago ere luza liteke 90 egun arte. Gorenarentzat kolpe gogorra izan da edozein kasutan Puigdemont libre geratzea. Puigdemonti ez ezik gainerako kontseilariei ere matxinada egozten baitie berak, eta horregatik giltzapean baititu 9 lagun, eta Europan dauden hainbat politikari atxilotzeko agindua ere emana du. Alemaniako epaileen erabakia jakin eta segidan iritsi zen Belgikatik albistea. Antoni Comín, Meritxell Serret eta Lluís Puig kontseilari hoiek epailearen aurrean deklaratu zuten atzo, eta aske uzteko agindu zuen Belgikako epaileak ere, bermerik jarri gabe gainera. Kolpea izan da era berean gatazka politikoa bide judizialetatik eramateko estrategiarentzat. Iñigo Méndez de Vigo Espainiako gobernuaren bozeramaileak ordea, Espainiako zein Alemaniako auzitegien kasuan erabakiak judizialak direla eta ez politikoak azpimarratu du. Es el juez el que decide. Es el juez el que decide en España, es el juez el que decide fuera. Por tanto, estamos hablando de interpretaciones judiciales en uno y en otro caso, y por lo tanto es el juez que ha pedido la euroorden al señor Puigdemont y a los otros consejeros el que tendrá que ver cuáles son las medidas que toma. Insisto, esta es una cuestión entre jueces, no es una cuestión entre gobiernos, y el gobierno español es respetuoso, acata siempre lo que dicen los jueces. Auzitegietako mugimendu horiek gertatu aurretik atzo indarra hartu zuen berriro ere Jordi Sánchez presidente gai aurkezteko aukerak. Turulek eta Puigdemontek horren alde egin dute, Nazio Batuen erakundearen ebazpena aintzat hartuta. Honek Espainiari galde egin baitio Sánchezen eskubide politikoak berma ditzala, eta honen bestez uste dute honen hautagaitzarekin aurrera eginez presio egin diezaioketela Espainiari.
Junts per Catalunya kontzat jo du hautagaitza, eta Roger Torrent hasi da inbestidura aurretik hautagairik badagoen edo ez galdetzeko legebiltzarreko taldeekin egin beharreko bilera erronda egiten. Kupek ordea ez du Sánchez babestuko. Gaur bertan Carles Rierak adierazi du ez dutela haren kontrako ezer, baina hautagaia Puigdemont dela, eta Puigdemont ez den edozein hautagai Espainiako estatuaren nahietara moldatzea litzatekela. Aurreikusi du Kataluniako gatazka eremu internazionaletan konponduko dela. Queda demostrat que la desobediència i la internacionalització en relació al conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol són dues vies guanyadores, són dues vies d'èxit. Tot el que és acatament, submissió o reculada davant les iniciatives polítiques i jurídiques de l'estat espanyol ens porta també a recular, i en canvi tot el que significa desobeir, tot el que significa iniciatives unilaterals i tot el que significa internacionalitzar el conflicte realment té com a conseqüència l'èxit i el progrés. Etaren armagabetzearen urteurrena beteko da igandean, eta testuinguru honetan beste bi preso hurbildu dituzte Lanemezango espetxera. Arkaitz Agirre Gabiria eta Jurgi Garitagoitia bilbotarrak dira lekuz aldatu dituztenak. Agirre Gabiria frenen zegoen Euskal Herritik 930 kilometrora, eta Garitagoitia berriz Poaziko espetxean 950 kilometrora. Aurrerantzean Euskal Herritik 350 kilometrora egongo dira. Joan den otsailean, Frantzia euskal presoak gerturatzen hasi zenetik 9 dira dagoeneko Mont-de-Marsan edo Lanemezonko espetxetara leku aldatutako presoak. Hoietatik 2, Julen Mendizabal eta Jon Salaberria, aske daude jadanik. Efemerideak hausnarketarako aitzakia ona izaten dira, eta horretantxe ari dira egunotan Baionan eta Miarritzen bakebideak antolatutako jardunaldietan. Marko horretan bertan, goizberri irratsaio berezia egin dute gaur goizean Euskal Irratiek. Anaiz Funosas bakebideako presidenteako hartarazi du, gatazka politikoa etzela etarekin hasi, eta ez dela beraz, etaren disoluzioarekin amaituko. Mugisten badugu gatazka etaren sojera eta orduan bakea bere desagertzeari, ez dugu fitxi konprenitu. Eta ez dugunez fitxi konprenitu, sortzen ditugu baldintzak, gauzak berriz gertatzeko. Eta uste dut, hori dela hartu beharreko neurria, biziki bortitza dena da olako hitzak erraitearekin bilakatzen zirela nunbait alde baten aldeko ahotsa, baina uste dut hori dela herri honek hartu behar duen neurria. Eta erakundeak egingo du, eta egiten ari du, eta bukatzeak du bere barne eztabaida. Baina gelditzen zaiguna da, presoen etxeratzea, ieslarien etxeratzea, eta biktima guziei, zor diegu guziei, sofrimendu guziei, beharko duten, aitortza, erreparazioa, eta bar, orduan hori egiten da, arduraz jokatuz eta kontziente izanez, guri doakigula lan horren egitea. Michel Beroko Irigoin bakegileak balioan jarri ditu azken urtean emandako aurrera pausoak. Gira momentu honetan alako perspektiba batekilan eta konfiantza batekilan ere erran behar dut. Dakizu duela urtea gertatu dena errepikatzen dugu edo aipatzen dugu orai, urte bat izaten alda luze eta urte bat biziki labur da, eta nire ustez urte batez panorama osoki aldatu da, diskusio espazio hori ofiziala da, asumitoa da, publikoki, ez da hola gordez egiten den elkarrizketa bat. Frantziak asumitzen du Espainiari buruz ere, ikusi dugu frantses ministeritza eta Espainiako ministeritzaren arteko bilkura. Beraz, ikusi dugu ere frantses ministeritzak erekatu dituela bitimen elkarteak, hori guziak behar diren etapak dira bidea zabaltzeko. Bide hori trabatua zen, armagabetzeak askoz libratu du eta gobernuak hartu dituen iniziatibekilan irekia da. Bide hortan orai behar da antzatu, behar da abiaduraz aldatu, baina emaitzak badira. Eneko Itzesnaola Berriako kazetaria eta Goizeder Taberna Mediabaskeko zuzendariak zuhurtzia hitz egin dute Frantziako eta bereziki Espainiako estatuez. Pazientzia beharko da. Armagabetzea egun batekoa izan zen, prozesu luze baten ondoren, baina azkenean egun batean gauzatu zen, presiona ez da egun batean gauzatuko, ez da amnistia bat egongo, ez Frantziako estatuan, ez Espainiako estatuan,
Eta ikusten da, naiz da bide bat ireki Parisekin Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak, gauzak pixkanaka gertatuko direla. Hori, Frantziako estatuaren aldetik, Espainiako estatuaren aldetik, are motelago. Eta horre jendeak ilusioa eta izan dezake, baina zurtzia edo prudentzia izan behar da. Ikusten dugu Estatu Espainolean, Espainiar Estatuan eta Frantziar gobernuaren partetik lehenago, beti aitzakia gisa erabili dela etaren etorkizuna edo deuseztatzea edo aldi oro izan da gero eta eskaera handiagoa, lehenik zen jarduera gelditzea, gero armak ustea, gero desegitea. Segituko dute aitzakiak ematen Espainol Estatuaren aldetik eta alderdi popularraren aldetik. Ez aintzinatzeko, gero ez aintzinatzeko konponbidaren bidean, ikusiko dugu uda ondoren zer asmatuko duten, zer trabaiarriko duten. Hego Euskal Herrian egin litezkeen urratsez galdetuta, Esnaolak uste du eragileen artean pausoak eman litezkela, baina herritarren aldetik ez dagoela nahikoa aktibazio eta artikulazio sozial zein politikoa behar direla. Gero beste kontua da, herritarrek zer nolako aktibazio maila duten. Eta azkeneko urteetan, urtero egiten da manifestazio handi bat, Bilbon, milaka lagun, baina ez da somatzen aktibazio, mobilizazio bat herritarren aldetik. Hori Ipar Euskal Herrian bestelakoa da, zein zeuden luzeko baserri hartan ere, herritarrak zeuden. Tantekla importante bat jo zen. Eta Hego Euskal Herrian, ni askotan esaten dut, piano bat dute eta teklak jo, ez? Eta nizute hemen tekla egokiak jozala herritarren aldetik eta jendeak ikusi zuenean zein zeuden baserri horretan, hemen esaten den bezala inarrozaldi bat sortu zen, ez? Eta protagonismo hori herritarren aldetik momentuan ez dago. Eta oso eragileena da, eta eragileak bakoitza per interesa ditu, eta bar. Eta hemen artikulazio soziopolitiko bat egon da, han oraindik ez dagoena. Desberdinak dira egoerak, baina kostatuko da. Ez da bakarrik Madril aldatu edo ez. Baizik eta Hego Euskal Herriko gizartea jarriko den horretara ere, ez da hori bakarrik, horretara ere jarriko den edo ez. Eta nize kostatuko dela. Aurre iritzi asko daude eta exigentzia asko eta baldintza asko jartzen dira, elkarri jartzen dizkiote. Etaren aldetik ere pauso berririk espero liteke. Atzo aurreratu genizuen bezala, David Pla etaren mintzakideari elkarrizketa kaleratu du gaur Sudoest egunkariak, non Plak berretsi duen besteak beste, etaren baitako eztabaida prozesua ia amaituta dagoela, eta ondorioak uda aurretik jakitera emango dituztela.